the meaning of the word Tau? Tau zea? Noiz dikan plantxin txorimaluak alian? Entzun dozu? Baserri jarronek harritxu da dara gu hemen ikusitza. Ez dakize gaztainerreguneko ala? Ba, seguru ez ez, eh? Ta gaztainerregunean zea, ba? Bazaruan amalauan, astelena, gaztainerregunean txorimalu lehiaketa egongo dala. Taldeka, txorimalu eder-ederra kosatzea proposatzen dotxogu plantxiko ume eta gazte danerik. Bai, bai, iago baino derraua diran. Materiala berrerabiliz eta irudimena dantzan jarriz, tatxan, gun moduko edarra. Nire parte hartu nahi dut, zein biada, ba? Ba, errez, eman izena ludotekan, gazteletuan edo pilpileanen. Ta hori, joan zuen artian, eh? Txorimaluan izena pentsatzen eta euskerian alde eruango daben lemia pentsatzen baita. Pim, pam, pum, euskera txapen duen! Koe, zei de jauna esken ludoteka eta kukumisokuek, nire apuntatzera noia, eta zuek? Nire, yeah, yeah.